nola sustalezake finantza erakunde batek mugikortasun iraunkorra? Kutxabanken hasiera-hasieratik argi geneukan, ekonomia, gizarte eta ingurumen arloetan balioa sortzearen garrantziaz jabetuta, ASG faktoreak txertatu ditugu proiektu jasangarrien finantzaketan. Gure helburua, gizartearen transizioaren eragile bilakatzea da. 2050erako emisioei dagokienez neutroak izateko, eta bide horretan, mugikortasun jasangarria dugu funtsezko alderdi. Nola lortuko dugu? Lehena, hiri, trenbide eta itsas garraioan emisio gutxieneko mugikortasun proiektu eraginkorrenak dauzkaten enpresak eta herri erakundeak sustatzen ditugu. Bigarrena, partikularrentzako mugikortasun jasangarria bultzatzen dugu. Autorako mailegu berdearen bidez eta bizikleta, patinete eta motor elektrikoen finantzaketaren bitartez. Hirugarrena, eta jakina, geu ere ezin ginen atzean geratu. Horregatik, handitu egin dugu arreta digitala eskaintzeko gaitasuna. Horren ondorioz, orain bulegoetarako joan etorri asko ez dira egin behar. Garapen jasangarriari buruzko benetako kasu bat ezagutu nahi duzu? Ezagutu Mirenen istorioa. Mirenek lanera joateko autoa egunero erabiltzen du. Haren ordez, auto hibrido entxufagarria eskuratzea erabaki du. Horretarako, Renove Planaren 4.000 euroko laguntza eta Kutxabanken mailegu berdea erabiliko ditu. Gainera, auto berriaren teknologiari esker, ingurumenaren gaineko eragina 130 murrizten da gasolinazko auto zaharrarekin alderatuta. Bestalde, matrikulazio zergaz eta errepide askotako bidesarietan ordaintzeaz salbuetsita dago. Miren herriaren kanpoaldean bizi da, baina autoaren emisio txikiei esker dagoeneko ez du arazorik herriko erdigunean daukan bulegoraino sartzeko, eta kargatzeko puntuak bilatzerakoan ez du estirik galdu behar. Izan ere, herrian abian jarri duten azken Moves planari esker etxetik oso hurbil horietako bat dauka. Kutxabank mailegu berdea, autoa finantzatzeko zeuretzako mailegua, garapen jasangarria aukeratzen dutenentzako aparteko onurekin.